Espetxeak patriarkalak direla diogu. Zergatik? Jendartea, gizon eta emakumen arteko harreman hierarkikoan antolatzen delako. Baina, zer esan nahi du horrek? Patriarkatua, instituzio guztietan birsortzen da, eta eremu guztiak blaitzen ditu. Familia, hezkuntza, lan merkatua, komunikabideak. Ba, gartzela ez da salbuespena. Maiz diogu, Euskal Herriko emakume presoek zigor erantziak dituztela emakume izateagatik. Nolabait, bere genero rola austeagatik. Frantziar eta Espainiar espetxeetan dauden euskal presoek ere badituzte zigor erantziak. Urruntzea, bakartzea, salbuespeneko neurriak. Zer gertatzen da emakumezko euskal presoen kasuan? Datuek argi erakusten dute. Euskal emakume presoak bakartuago eta urrunduago daude emakume izate hutsagatik. Datu hori emakume preso denetara zabaldu daiteke. Izan ere, Frantzian eta Espainian emakumezkoentzako hiru espetxe daude soilik. Ama diren presoentzat oso modulo gutxi daude. Espetxeetan amatasun modulo intentsiboa sustatzen da. Aitatasun modulorik ez da existitzen. Kasu honetan ere, rolak ondo banatutak nahi ditu sistemak. Gainontzean, gizonezkoentzat pentsatutako espetxeetan, azpiegiturak dituen soberakinetan biltzen dituzte emakumeak. Espetxeak pertsonak suntsitzeko pentsatutak daude. Horrez gain, espetxeak genero rolak birsortzen ditu. Lehen esan dugu emakume delitugileak bere genero rola errotik hausten duela. Espetxeak bide zuzenera itzularazi nahiko ditu emakumeak. Horretarako, modu asko darabiltza. Tailerrak, aktibitateak, formakuntza eskaintzak feminizatuak dira askotan. Beste adibide batzu dira, moral hertsia eta gorputzaren gaineko kontrola. Palpazioak, miaketak, biluzketak, arropa arautegia, plazer subjektu izatea ukatzea. Frantzian, sexu harremanak izatea zigortzeraino. Gainmeditazioa. Espetxearen izaera patriarkalak, urruntzeak, presoen senidei ere zuzen-zuzenean eragiten die. Bidaia luzeak, arriskua, istripuak, gastu ekonomiko ikaragarria. Eta nola ez, badira motxiladun aurrak ere, edo bidaiatu ezin duten guraso, senide eta lagunak. Horrez gain, presoaren sustengu eta zaintza lanak ere askotarikoak dira. Paketeak, arropak, enkarguak, babes emozionala, bisitak antolatzea. Kasu honetan, berdina pasatzen da. Gurean ere, gizarteko rolak birproduzitzen ditugu. Zaintza lanetan, nagusi dira presoen ama, aizpa, neskalagunak. Zaintza lanen aitortza ahozao dabilen honetan, uste dugu lan horiek burutu dituztenek dagokien aitortza merezi dutela. Baina ez hori bakarrik. Zaintza lanak banatu eta kolektibizatzea ere beharrezkoa ikusten dugu. Ikusi dugu espetxeak ertzazko dituela. Emakumezkoen kasuan, zigorrak zein zamak biderkatzen dira. Kanpo zein barru. 11 arrazoi pilatu ditugu euskal presoen egoera lehenbailehen konpontzeko. Orain gure esku dago egoera hori aldatzea.